gutxira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 16. atalera. Danera irratsaioaren 150. atala eta hau entzuten egongo eza 2026an. Así que urte berri hon etorkizunean, hau gu gabonetan grabatzen dugu, bakarrik jakitzeko, azkenian gube oporrak tope hartuko ditugu, eta orduan, bueno, hau ja grabautako izango da, baina horregaitik ikusiko duzu saio pixkat berezitsua izango dela, atemporala, eta bueno, Gamerauntziaren 150. atal hau, alatabe saiatuko gara Gamerauntziaren Twitch kanalean botatzen, ze igual bat honen batek oitxuraz edo ikustia nahiko duzu zenean, baina nola ez, naiz irratian, asteartean, gaueko 12etan entzuteko aukera izango duzue, eta gero, ohiko plataformetan, bideoa zein audioa disponiblekiko duzue, podcast modura, ero bideo modura entzuteko ebooks, Peertube eta olako plataformetan. Gamerauntzia, badakizue, Euskal Bideojoko zaleen komunitatea dela, gamerauntzia.eus webgunean aurkitzen gara, eta, bueno, bertan topatuko duzu danaitik baita parte hartzeko taldeak haien artean. Ni Damian Madina Baitia naiz, eta nerekin dare Aritzo Driosola eta Landeron Zueta betiko moduan hau pasuek. Urte barrien orduan. Hori da. Bai, ia bengoan esan dugunez, aprobetzaioa temporal hau, Ez dago izan dugu lehenengo biderranik izango nek gabonetan aprobetxeta, jokatzeko denpora gehiago gule, edo bintzet, urte bukaerako joku horre dugu guzle askutartien, igual jokatu dugune komentetako, aprobete gure geusako gokoenak aipatzeko, garaia proposa dela. Bai, albisteak alde batera utzi, eta normalean analizitan, ero monografikotan zentratzen ga, gara jontan. Eta hori gotxolitza da. Hori da, bai. Eta albiste askor ez da hoten. Oiko adiana, betiko jolazten aurkezpenera, gabonetan ez da neko oiko izaten. Ze jende guztia daukazuen enfokatuta beste hau zatzukin beraz. Hobetu izaten da itxertea beraz. Hori da. Eta ganera, enpresa handizik eta usa bera, handizik zen txikizeko porrak hartzen da, igual ez da bilia mundu guztize bideojokuen albiztien atzetik, edo itxeroten, ez dut uste gorrien garairik aproposena izaten dana, oneri bueltak emoteko. Eta no, abizezkenien, lasai zau, jokatzen, eta hori da purbete karko dugune gaur, osak nahi duzun moduen, ez dakit ezer komentetako dauen, eta bestela hasi txikarak dago duzu. Ez hori, zuk esan da zona, gehiago da jokatzia, ero jokatzeko garai bat, jokoen albistei buruz hitz egiteko baino, orduan, bueno, hori nik uste dute ondo ongo dala. Bai, nire gaiti analizien kareta, ez? Hoi da. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Eta adiz, nire liburuari buruz hitz egitera etorri naiz. Ez dakit egia da, ez dakit zuei zenbateraino interesatzen jatzuen. Ze, bueno, Supraland, kiston txapak eman ditut, eta ez dakit jolastu duzen oraindik. Baina benetan komentatzen dutzuet, eta, bueno, jolasterakoan zuen iritzia jakitea nahiko nuke, bereziki Lander eta Aritz esaten dutzuet hau. Baina, bueno, edo zeinek probatzen baldin baduzue, txatetik ero, telegrametik ero komentatu, lasai, ze benetan asko gustatzen gaten joko bada, Batzuk esan nahi, infantilagoa dala, beste batzuk, bestakit, simpliagoa, baina, ustot Aritz ibilizala eta komentaz ez tazula pixkatortik, ez? Baina... Inoiz ibilina izanik. Probatuta bez, ez dakit. Norbaitekin egon itzan, Ikusita dago. Vale. Ni bai gotez, probetako goak, azkenien horren ondo saldu duzu, eta, niri estetika infantila horrek, ez atxera gototen kontrakoa, batzutan oso ondo sartzen diralako jokuek, ez, orduan. Gozia, betiko, horren besteko, errandi egaz bideojokuena, azkenien atzin geratzen doa, azkenien astu itxezara, noiz ipinien gogora dakartzu zuk edo albizteren bat ikusitzen, betik bueltaka. Kontutan izan, Supralandak nahiko motzak diela, de komplezionista, uneko egunetaratzeko 22 ordukin egiten dozu. Orduan, hori izan leike ez, punto positibo bat, azteko. Kasu honetan, ez da Supraland, baizik eta Supra World. Supra World on jokan, early access, edo zerbide goizti herrian dagoen joku bada,
eta Supraland Crash, bera joku bat izanik oso motza, eta Supraland 6 Inches Under, dala 6 bete azpian, hor txistia egiten inglesez, 3 joku hauen oinordekua izango da. Berez, saltzen de bi joku eta DLC bat bezala, baina 3 joku aparte, ero joku bat DLC-ekin bezala kontsidatu leik ez, azkenean motorra eta dana oso antzekua da, naiz eta gero historia pixkat aldatzen da, ez? Kasu honetan Super World bai aldatzen da, badauzka bere aldaketatxo batzuk, baina bigarren zati oso egonkor badala esango gu bai, Osea, ez dago nahasterik. Berez, Supra Gameseko burua dan David Munikek abuztuaren 15 argitaratu zeban zerbide goizti arau, eta ordutik lehenengo akto osoa bukatuta dauka, eta bigarren aktoko lehen atala, izango esana atal urdina, zedare beste 6 atal, argitaratu badabe, ez? Momentuz. Super Bowl lau akto eta bonus eremu batekin osatzeko asmoa dauke garatzaileek, esan dugun bezala bat ja eginda dauka eta bigarrenakin hasi die, eta falta die, bigarrena bukatu eta beste 2 egitea, eta gainera gero bonus eremu bat gehitzia. Ala eta momentuz dagoana ez da gutxi, nik lehen akto osoa 100% ateratzeko 21 ordu erabili ditut. Igual ez naiz azkarrena, baina ja lehenengo Supralandak baino luziagoa dela ikusten da, ez? Azkenean gutxienez, 4 bat aldiz luziagoa izango da. Eta ez dago reienorik, hemen dana da topera. Orduan, bigarren aktoko atal urdina onjokan ez dut jolastu, oindala astetxo batzuk argitaratu zen, eta esaten dabe 3 bat ordu gehiago gehitzen dotzala. Hortaz, joko hau, Supraland joko originala eta DLC-a baino, luziagoa aurrikusten da. Igual hortik World, ez, haunditzean kontuari, ez izatea Supraland B, baina bueno, bentsa sentzu hortan... Marioaz apurubete hitz jokuen gure izan da ben, Super Mario Land, Super Mario World, ez dire berez, spin-off moduko baita. Izan lehik eze, a ber, Super... Jato kurridu egia esan, ondo ikusita. Eta tipo hau da bastante... Zela de referentzia pilloa sartzen ditu. Adibidez, Super Landen, zekosun aukera, txapelak, ero, ez? Beste referentzia batzun txapelak topatzeko. Orduan topatzen ginen igual, ez dakit, Sherlock Holmesen txapela, Indiana Jonesena, Gokune Super Saiyan higia, eta olako gauza pilloa, dauzka txisteak, referentzia kanpora, olako gauza pilloat, eta inkluso gero barruan, beste jokuekiko referentziak bezartzen ditu, igual sartzen da lehengo jokuko heroiaren poster bat ipintzen da nun baitzen, eta olako gauza pillo bat itzen da, orduan izan leike Superland eta Super World, tranquilamente, bai. Eta hori da, eta gainera, zela esan zeban, eski esango dut, baina kooperatibo bat de buruan daukala, aurrerago komentatuko da, eta izena berak komentatzen zeban, izena eta esan olako txorrada bat bai. Orduan, gero behiratzen duten. Bueno, momentuz, Super World PC-erako baino ez dago eskuragarri, hori bai, Steam eta Epic Games plataformetan, eta esan behar da, sarbide goiztiarrian dagoela. Bai, ez dagoela maituta, ez da gutxi hori bez. 30 euro balio ditu, eta niretzat pertsonalki presioa ona da. Baina, sarbide goiztiarrian beti da gutxitxu hau. Eta berak, Munikek garatzaileak forotan esaten da, PC-ko bertsioa argitaratu ostean, hasiko diela kontsoletan pentsatzen. Baina momentuz PC-erako. Jolasten hasi aurretik, baita esan behar da, Super World sarbide goiztiarrian egoteak badaukala bere alde kaskarrak esan dugu, ez dago bukatuta, onjokan optimizazioa ez da itzela, eta Steam Deckian adibidez, zuzartzen baldin baza, DirectX 12ekin, eta shaderrekin eta ray tracingakin nahi dozu jolastia, oso gaizki mugitzen dau. Unreal Bosten eginda dago, jokua. Eta gaizki mugitzen dau. Igual da, ray tracing eda sartunde, potente, ez, dekantzat. Karo, horregaitik, asko eskatzen dotza. Baina egia da, sartu eskerio DirectX 12, zer dauka aukera bat, zuzenean estimetik aukeratzeko, eta ray tracing bari sartzen da, egia da, hori ez tala inondo ikusten, baina nik 30 FPS-etara daukatela blokeatuta Steam Deckian, eta egon kordoia, eta oso ondo, Orduan, zentzu hortan jolasteko aukera dauzka. Eta, de hecho, Steameko Super Worlden community atalian daukazu aukera begiratzeko, eta epintzen dauka, zela da, ez dakizela esan, post bat,
dago optimizaziora bideratuta bakarrik. Gidak igual, ez? Gidaren bat edo. Bai, gidatxo bat, olako gidatxo bat dauka bakarrik hoxe itxeko, optimizatzeko. Eta, karo, normala da, ze badauzka bere arazoak batez be hasieran. Orduan, esaten gen bizena. Super Bowlen bakarkako plataforma puzzle joko bat, bezala deskribatuko nebanik Super Bowl. Bai? Beti da single player, da plataforma tope, eta gero puzzleak, batez ere puzzleak. Eta puzzleak gainera die oso desberdinak, erabiliozu danetarik, ez imaginatu, ez? Puzzle bat egiten, baizik eta benetan daukuzu eremu guztia, inguruan dagoen dana, eta hasi biasa begiratzen, ostra, hemen sesorak erin behar dut, hau gainditzeko. Superlanden gertatzen zan bezala, jostaiuzko izaki antropomorfo, ez? Izaki itxurako izaki bat ga, eta gorpuzten dugu jostaiu hori. Orduan, Supralanen etxeko lorategi batian genden, bai? Orduan, bai zeuan, ez dakit, arrokak, lurra, bioma desberdinak, ez? Nolabait. Eta gero, kasu honetan, ondarrezko eremu hori egon biharrean, ero jostaiuak kanpoko jolas leku hori egon biharrean, Superworlden gare gela batian, logela batian. Jostaiuak dare, eskolako material pila bat, altzariak, tramankulu pilo bat, baina ohikoak dienak, ez? Egon leizkenak, egon leizkenak mutiko, ero neska mutiko batzun logelan, baina bider mila, azkenean hainbeste trasto dago, dana egongo bazan, trastero bezala erabilita logela bat, ezta? Bai. Eta gero, egia da trailer ofiziala begiratzen baldin badugu, amaiera aldera ikusten dela kanpoko lekuren bat esote dagoen, ez? Lorategian estenaren bat, eta gainera ikusten da bai dela Superworldena, ze badare objektu batzuk bakarrik Superworlden ikusi ditutenak nik. Orduan, itxura danez, hor egongo da, ez dakit izango dan bonus eremua, ero akto oso bat kanpuan egingo dan, ez dan egingo guztia logelan. Badauka gogoa, hori ikusteko. Hori joanaz galdetzen también. Bigarren aktoan logelan gelditzen dire momentuz, edo igual beste gelaren batera pastan dira. Hori badakizu? Momentuz, bigarren aktoan bentzani hasi naizena, logelan geratzen da. Eta olasterakoan, nola ikusten dozu, llegatzeza puntu batzutara, berez, pasatzeko aukera izango zingoana, eta agertzen da, olako kartel bat, eta ipintzen dutzu blokea, izango basan bezala kristalesko pareta bat, eta esaten dutzu, not available yet, eta zintza pasatu oraindik, eta hola blokeatzen dutzu, baina adibidez hori, partxea sartu zanean, olako ate bat desblokeatu egin zan, eta hor sartzeza, gainera justo sartzeza, eta ikerketa poliziako baten barruan sartzeza, de repente. Eta bai, oso kuriosua da zentzu hortan, ez da berezia. Eta esaten dutzuena, kooperatibo jokua galdetzen zotan jendeak, esan izango kooperatiboa, eta esan zeban esetz, eta egiten mazean kooperatibo bat, izena izango zela Txupraland. Eta, hola pizka pertsona, berak, gileak esaten da hori. Hori da. Orduan, bueno, berezia da. Hasieran, esan dutzuet, kutxak, egongo di alde guztietatik, liburuz egindako hormak, pareta barneko pladurretik ibili geinke, nahi pepillo bat, erregelak, jostaiuak, mekanoak, leguak, eta kinder errautzen premioa goten dan plastiko hori, adibidez da elementu oso potente bat uste behola sala Superlanden, ze hor lortzen die, horrek zabaldu eskerio, lortzen die gaitasun abilesia berezi batzuk, eta lako. Bai, da polita, badera objektu pilo bat, esanguratsua dienak erosenentzat, eta bueno, identifikatzea be, kaosa horretan be polita da. Eta, kasu honetan, Superlanden aurkitzen genitzuan eskeletuak ez dare, Superworlden eskuz egindako kartoizko deabrutxo batzuk egongo di horren ordez, bai? Imaginatu, zuk marrazten dozula deabrutxo bat mala hostia musuakin, eta hori moztu guraizekin, eta hori bihurtzen da, gazten da mugitzen, ez? Eta zure erasotzera dator. Eta gainera, badare, beste monigote mekaniko tanke moduko batzuk, sofistikatuagoak, baina baita kartoiz egindakoak. Eta, bueno, badago, eskatzen dozkuna da, alde batetik otrebetasun erabiltzea, inguruko elementuak, arma edo gailu batzu badauzkagu, eta baita amarruak, eren artean gauzak egiteko, eta eren artean jotzeko, edo ez dakit. Badare modu desberdin pilo bat, hauek garaitzeko,
eta gero hauek ekiditeko. Eta, bai, komentatu edo zer gauza. Urrezko txampon... Osa, niri sarritze pase date, astu etxetela, joku ezertaz doan, da barri ikustuten irudire mate edo beste, burua toste badala Minecraften klon bat esango dugu, edo alako ez piziraupen aventura bat, baina, klaro, beraz zera utanak kontetan, eta ja, esango dugu, zelda baten, edo alako jokure baten antzkizau hartzen azten naz, eta ja, dostras, bai oin bai jokatu nahi, eta hau da, niretzako bideo joku da, ez. Bai, ez da Minecraften, neban esango antzi daukanik, da... Bai, igual zelda bat gehiago, templotan topatu zeiken olako, puzliak gero egon leizke, eta gainera gero badare gauza txorrada txikixak, askotan esaten zuna, ze txorrada izango dana, ez da, Superlandeko, ez da nahi egite spoilerri, baina, bueno, Superlanden adibidez, esan da, biozu topa behar dozu kristale zuri bat ate hau zabaltzeko, eta badakize, eta igual dauzkazu zu kristal gorriak. Eta, alako batean topatzen dazu pintura pote bat. Eta sartzen dazu kristal gorria pintura potean, eta ja zabaltzen dut atia. Zeia kristala txuriz pinta dozu. Eta, badare olako, ez dakizela esan, olako soluzio absurdo pilo bat, balio da benak. Eta igual ez tan kristal hori zabaltu bia zebana atia, baina balio dau. Igual dago beste kristal txuri bat duen baiten, eta olako gauzatxoa badare, eta neko ondo pentsatuta dago, De hecho, esaten dago, jendiak ejatzen da, igual modu batzuk zerenak, early accessan hasieran, leku batzutara sartzeko, igual joan da kentzen, ez? Ez da berak esan da, normalian, glitchak interesantia dienak ez dizuela kentzen, baina baldin badare glitchen batzuk, o simpli egia dienak, ez? Mekanika, azkenean, gehiagi simplifikatzen dena jokua, eta jostagarritasunak kendu, horre bai blokeatzen dituala. Baina egia da nik lortu ditutela gauza batzuk egitea, suposatzen esan modutara, baina, bueno, etzien bereziki errezagoak gero. Zen desberdinak, eta hori be gustatzen jat. Ja, bai, azkenin da, apurruet, saiesti, egoti alako abilesi edo bideren bat, puzle dana gaintxo alizeteko, dibidez atozte burure, azkenengo zeldan, zelda berazana protagonistia, horre, izakizek edo objetuekin boketako kiro egitzen duen, gero puzle gainditzeko. Eta, karo, mundu bizik erabiltzen azan, oiekin boketa jute zinen, dalako eskailera bat inaltzen duen, eta horregaz dia joku izerdi gainditu egiten duen, behin da barriro horien, eta listo da aurrera, azkenien. Orduen, klaro, askatasun ondo dago, baina batzutan mugatzi toketzen dabe, edo askatasun edo gilitzek, edo malakoa, Bideo jolazko horrelako esploitak aprobetsatzeko, eta jolaza, zartasunak entzen diotena, eta derrepente oso simpleak eta oso erraza bihurtzen diana, baina, bueno, esan dezuna, Damian, batzutan aurkain dezakezu, eta beste batzutan simplemente, divertigarri baldima da, onartu egiten duzu, eta aurrera jarretzen duzu berarekin. Bai, tal cual esan da, sentitu eta sarretzea jendia, baina saiatzen hori, lagatzen batzuk eta beste batzuk kentzen ditugu. Baina gure araua pixkat, ez egotia beste alternatibari, baizik eta alternatiba bentsat izatea, eukitzea bere puntutxo bat, ez dela, hori da. Bueno, esan dut zuetena, hobekuntza hauetako batzuk gure abilesiak dien arren, badare gailuak baita, ez? Erabili genken gailuak. Eta gainera, Superworlden erabili beharko ditugun gailuak asko aldatzen dira Superlandetik. Nik espero neban ikustia, ez? Superlanden geuzkan gauzak, gehi beste zerbait, baina ez, egia esan, uste dut Superlanden geuzkan ezer ez dagola, habilidaden bat, azkenean fizikoki salto egitea, bada, ez? Gaitasun bietan dagoena, baina jostaiuren bat, oso elementu simpleren bat ez nebana espero erabilial izango dugu bai etxaien aurka, bai iritsi esen izango ginaken lekutara iristeko, nahiko ondo pentsatuta, ez, gainera materialekin jolasten dau pila bat, nun egin leiken zer, ez, kartoiakin ero telakin egin leike gauza batzuk, baina metalakin ez, ero plastikoakin desberdin, bai. Eta gero materialak eta eraginetzen da, zure abilizitzen eta bitxu. Hori da, material batzuk zulatu egin leizke, beste batzuk zu hartu leike, beste batzuk, ez, pegatu egiten die, hor dakuzu gauza pilo bat egiteko aukera. Eta mekanika gehiena berriak die, eta aurreko jokotan ez ditugunez ikusi, fresko sartzen da, eta zerotik azteko baduka bere kurbatxua, eta hori eskertzen da, ez? Ez da, habia kontrolatzen da, banoia tope. Osa, eta gero, beti kontu duku idozula, beste biztanleek esaten dozkuena, jende piloa dago, beste olako jostaiu izaki nire antzerakoak ez, emoten dago,
jengibrezko gaietatxo bat izaten dana, estatu batetan eukitzen dana beti. Ba, olako bat, baina pentsatzen da plastikozkoak edo gala, ez? Ero plastilinazkoak etxajenean. Eta olako jende piloa dago, eta alde guztietan, eta bakoitza dago bere bolara, gauza desberdinak itzen, batzu die zela da, erregiak, beste batzu die polizia, beste batzu die suhiltzaileak, eta daneti dago, langileak, eta bakoitza dauka bere erroiua. Eta interesantia da, zer esaten dozkuen, oso gutxi hitz egiten dabe, baina zerbait esaten dozkuen, eta batzutan be, jakin genke, zer pentsatzen daben. Eta hori horrek azkenean pista pilo bat ematen dutzu, puzle batzui buruzko daturen bat, emon leike bai, eta interesgarri izan leike. Eta gainera, esan behar da Supra World, Superan baino asko ze mugatuagoa da eremuz, bentsa momentuz, eta aurrera eta atzera ibiltzeko oso errez lagatzen da, bai. Gainera honek Supra landen begitez, baina beti soia aktibatzen metodoren bat bizkorrago iristeko leku desberdinetara. Orduan, behin, lortzen dozunean leku zail batera joatean, normalen daukazu, ja desblokeatzen dozu moduren bat berriz itzultzeko oso errez. Orduan, mobilidadia asko hobetzen dau. Osa, ja joan desanean txorrago bat itera ez dakin ora, ja daukazu moduren bat oso bizkore egiteko. Esango dugu apurro eta Sousen mapi izango baletz modun, ez? Beti irekitzen dozule zer bideren bat. Ez da teleportatze bat esan nahi hot, baizik eta normalean airea saltore giganteren bat, airetik, beste igual kombinazioaren bat, edo bideren bat irekitzen da, daneti dago. Bai, dare metodo ezberdinak eta hori da. Eta, gero baita hori kino batzu beba dare, lehengo Supra landera, baina esaten dago honek garatzaileak, eta bueno, nire estotuzte, ez dagoela lehenengo tara jolastu beharrik hau erabiltzeko. Baina lagunduko dau, batez ere lagunduko dau, mekanikak eta sistema pixkatu ulertzeko. Baina egia da, guztiz diela historia desberdinak, eta pentsatzen du momenturen batean igual gurutzatuko diela, ze beste joku guztietan be, gurutzatu ditu pertsonaia, gurutzatu ditu historiaren zatiren bat, eta beti egiten ditu kino pilo bat, baina ez da izaten beharrezkoa. Orduan, hori izango esan, ez dakit, niretzat interesgarria da, altxorba da, eta ni oso gustora, bentsate probatu duten early accessian, benetan japentzau early access bat, eske buagi ez topatu, ez bagik, ez arazorik, ez glitchik, ez gauza errarorik, ez dakit inoiz geratu nahi zen ataskauta, eta baduka bere botoia itzultzeko azkenengo puntura, eta gainera hor dare lurretik gotata diskete zar batzuk, eta uste dut disketeak zapaltzen dituzun bakoitzean gorde egiten dozula partida hor. Oda, ez eza konturatzen, baina ja, egunen batean hiltzen baldin basa gertzeza azkenengo disketian, eta hori berabiltzen da puzzleren baterako. Oda, beti oso ondo dago. Azkenean erabiltzen dau jokuaren mekanika ez dan gauza bat, ez? Berak erabiltzen da hori kortetzeko, baina mekanika bezala implementatzen dago, bai, batzutan. Eta kurioso da, bai, benetan niri pentsatzegat originala, bizka desberdina, ez? Oitzuta garen gauzetatik, eta oso fresko sartzegaten gauza bat oso gustora. Grafikoki, kriston saltoa eman du lehenengotik, ez? Egoen gameplaya ikusten nahi geha, eta bat ray tracinga aktibatzen madezu, eta bestelare, diseinu aldetik, objetuen kalitatea, dauden objetu pila bat, kriston saltoa eman du, eta esaten zuen. Unreal Bost, ez? Hori da. Esaten duzuna ez, jolasa, leheno divertigarria almazen, nik uste bere sinpletasun horrekin, mekanika, ikusten dugu baina, mekanikak nola arrautza horiek lortuz aizean irabazten bat salto itea, edo imaginatzen gero hago markurtzea tara izango diala. Pixat hori iten du, joku askotan, bai eskotzaten bate ditu mekanika horiek aziratik enbar dutela, baina honek jokatzen du mekanika horiek hartu beharra. Eta nik uste bere zea hortan, bere politasuna dukala. Etero, hori, ez da jolas bat, askotan esaten duguna, landerrek, ez da itau wholesome games bat, konsideratu halko itzaken, hori ez da igualain politasun hori ez dauka, baina jolasteko lasaitasuna dauka, ez dauka... Bai, etxaiak ez baldin bazeren, eta etxaiak txorrada badie baina, ez baldin bazeren etxai kutre horrek, ia wholesome izango, ze hiltzia beda pizka txistez, normalian onduan agertu,
Baina egia da, darela pizkate etxaia, egongo basan modu bat etxai barik edo, Holson total, izan Ja, liku. aurkezpena da oso atsegine, oso koloretsue, infantile dinugu, baina ez zentxutxarrien azken finen, baina bai, hori, nostalgikoa, simpatikoa, esango dugu, eta orduen nik uste joku atseginen zera horretan sartzeko bai, bale, txola horregaz. Ekartze zu baita ere gogora pixa Toy Story, ez eta estetiko izan, baina jostailuen aventura hoiek, nik uste Bai. Oso polita dala, golosa. Bai, niri behintzet, barriro oso ondo saldu bestezu, Damian, eta aurrekoan horretako gogazko jo. Ez que zenien, nire buruaron imagiteteles lehen aipatu dutena, Zelda bat ez Breath of the Wild, edo neparrizek, ez? Eskatzetamen askatasune gaitxik eta puzliek gainditzeko bide desberrinek, eta hau dana, hori horretan apila erakartze uste, orduan, behintzet, oso aproposan mundu guztientzat imagiteta dut, ez? Dauela apurbet bidea dute, bai umientzat, bai heldu hauentzat, bere keinukaz, bere txistiekaz, eta... Bai, joatzeko gogotaz, bai. Bai, belarritik hola, tiratu behar baldin badotzagu honi, nire ustez, izango zen, Geogen ez da bela etara, eta uste dut eren erabakia izan dela, ez etaratzea, ez liatzeko, edo euskalo, baina, ez, pixkate niretza faiatzen da bena, pixkatokatze jako nire ustez, Geogeko niretzat bersin hori ateratzea, baina, bueno, bestela niretzat da, nire joku kutxunen zerrendan batuko da, ziurrenik, eta bai, oso berezia da jokua. Ez jakintasunetik, Geogen egoten dia early accessak? Aldera no. Ez dakit, baina uste dut esan da bela sartuko, A priori. Bai. Ez dakit, kurioso, ez? Azkenien indizek batez beste abokitzen horren besteko oztoporik edo, ez? Bai. Gogen horretaratzerakoan. Ez da publizerakoan dizo da, no, baina, bueno. Ni bestakit, daukat lagun bat, gustatzekako la Superman bai, eta esan zaba, esto te lo siga Super Bowl, esan dabe hori Geogena, da oso Geoge salia bai. Eta ez da bela erosi behar. Eta, bai. Hori, pixkat, baina bestela, joku oso ondo, eta txistiak, humoria, dana, niri asko gustatzeko. Ateraute romapik edo noiz etorko ian bigarren, porque esan zu logelan dagoela, baina bigarren bai, bueno, noiz baino gehiago, suposatzen da 2026-rako etarabia dela jokua. Auskalo, nik hemen, ikusten zabiztenak bideuan, irudi bat irudia bat, ez dakite ipini alizan dozun aritz, baina irudia bat irekitzen baldin badozue, bueno, eta hor ikusiko dozue da Super Bowlen, orain arte bentzat aurreratu daen guztia, eta, bueno, ikusten dana da zenbat bukatu daben, saltzen da balde batetik, modelo guztiak, irudiak eta soinuak, hori eginda dauke, menuak, kontrolak eta pertsonaia bai, eta gero, lehenengo akto guztia bukatuta, eta ikusten dira, zenbat aurreratu daen bigarren aktuan, oraindik zati batzu falta ditue, eta gero akto 3 eta akto 4 egin bari dare, baina, ez dakit, zenbat ardatuko da ben. Hori da, 2025ko urrian zeukena, eta supuestamente, 26-rako. Hau baino gehiago nik xetasun gehiagorik ez dut ikusi. Esan duzu, lehenengo aktuak zenbat ardatu bezula? Bueno, early access. Nik ez donean 20 bat ordu. Igual hori ez dakit ze puntu da daño dan neurri hona, ez? Azkenean nik. Kompresionista inezu guztia lortzea. Bai, uneko aterata, hori da. Eta bigarren aktoko atal urdina, 3 ordu esaten dabe ofizialki. Dala gutxi gora bera. Eta dara 6 atal. Orduan, bueno, ez? Amazortzi bat ordu eman leike, bigarren aktuak. Ez dakit, gero proportzionala izango da edo, ez? Baina idea bat egiteko igual balio dago. Eta, bori, 18 ordu baldin badie akto bakoitza, euskalo. Ez da behingo bat super motza igual bai, baina ez dut uste. Eta gero bai komentatzia, komplezionista egitea. Komplezionista egitea nik gomendatzen do, joku hontan, azkenean hori die puzliak eta, karo, osaba pasatzea historia, baina joku honetan misterio, enigma eta puzle guztiak dauke eren xarma. Eta, de hecho, lehengo superalanden bentsat, behin jokua pasatuta be, orain di lortze zinu zen, objektu eta gailu pila bat, balio zebenak, 100 hori etaratzeko. Laguntzez otzuenak, beste logruak egiten. Eta hori bepuntazo basan, ze hasieran esaten zinean, joan mien naiz, eta gizen lortzera da, imposible ezin da. Eta gero lortze zinean objektu batzuk, jokua pasatuta,
laguntzen zautzuenak hori egiten, eta oso txukuna esan, ze beste bizitza bat emote zetan jokuei. Odan, kasu honetan ez da, lagadot bidian ez dakiz ez da, bukatu da jokua eta oraindik falta jat, egitea gauzak. Osea, netzat beste ikuspegi bat dauka, eta ni gomendatzen dut. Bai, eta nazten duzuna, eduki aldetik nahiko ondo datorrela ematen du, beraz, nik uste, oain, ikusita orain artekoa eta saltzen duzu bezala 30 eurotan prezio egoki bat iruditzen zait, nahiz eta early accessa izan. Beraz, bai, oso ondo pintatzen duzu jolosa, eta ikusten dugun irudietatik bentsat, oso polita ikusten da. Lehenengo antzematezan, bere, eta respetu guztiakin, garapen oso indi bat zala, eta bar, egia da, Unreal bostakin, kalitate grafikoa eta hori mejoratzen zula pile bat. Eta edukia... Ez da lehenengoa zetan egin zeban, baina, bueno, bai, egongo da salto bat, hori garbi dago. Eta, edukia beti izan bada, bai, supralandetik nahiko edukia izan duna pertsona bat, eta, ba, bueno, aukera bat ematekoa da, desde luego biegarren honi. Baita ganera hori, tamen da bizkulu izaltzen hemen oso ondo ez, baina gero estimiko komentarizetara iritsi eta jartzara, eta gauza bera dinoie bi joku baitzik, lehenengoak 82ko, euneko 82ko iritsi positiboa dekoz, oza, hasta keri bet, oso ondo. Justo horri bilez oine deskribapen erakurtzen da epatzen da, Portal, Zelda eta Metroiden arteko naste badala, Supraland. Eta Super Worldek esteko ez igual horren balorazioa, baina lan dabe oso ondo, uneko 80 piku bat egola ikusi dut, osake, hori behaz genien, zarbide goiziarren da, gozak eitzen doaz, gongo dago betzen asuntua. Eta igual, egin ditzuelako, oso desberdina dalako izan leike be bai, ez? Zentzetan, nik esan duten bezala, ez neban esperain desberdina, eta hasieran ben erin zoztan pixkate, ez? Atzerak, faltan botatzen itxoan tresna batzuk, eta hori, baina bestalde, esatut, kiston meritua dauka. Dako zuia montatuta kiston sistemak, eta ez dan aldatzen dozu. Bai. Igual, eta gero, posible da baita, zarbide goiztia egan sartuan jende gehiena, izatia ja lehenguan oso salia, eta igual ez gustau izana, ez? Hainbeste aldaketa egin izana. Bueno, bai, edo kontrako, ez? Askotan, Steamek derrigortzez jo joku erositxe eukitzera, adirazitzen desu bat ordu jolastu desu zen, zure analizia argitaratzen desu nien, baina pentsera diot, orokorrien, analizi bat idazten dagoen jenti edala, oso joku guztiako lako, orokorrien egongo da asko, justo kontrako etzen dagoena, jate guzti da hori asko dut. Baina lan hori hartzen badozun, ez zebez irabazteko helburu gaz, suposatzet orokorrien ingo duzule, ustetan jatxu. Bueno, heita jabe... Bai, asko, bai. Baina, bueno. Vale, ados. Bai, ba, bueno, aukera bat ematen bajatzu, lan dezun badaukazu, eta aritze, a ver, ez da git, aukera bat badaukazu, ba, hori da. Ez da oso luzia, así que, zentzurtan. Hori da. Bueno, ba, gauza politzek, Supra Worlden inguruen, eta ondo iruditzen baiatxue, urrengo analiziregoa, salto batien. Bota. Venga, ba, kasu honetan, aspaldiko joku bet dakart, ni berez txikitzen nintzen oso Wolfenstein sali, Wolfenstein iruden ibiltzen ditzen unbetan, ez dakit, nik uste dute hausokidiren baten etxien, edo horra idei askorik eukin barik, gauzak ondo ulertu barik. Ba, bueno, inoz eiaten askorik sartu, egize da Doom edo Quake eta alakoak be, ide softwareen beste batzuk be, apurut kanpoan geratzen jatezela, ez nazi zen super salie, bai edu jaten behin ja Duke Nukem irudegaz, hor bai, horretan bai benitzen piloa, eta hor sasi nintzen saltzen, ez? Retro boomer, tiro jokuen mundu honetan. Ba, bueno, ja denpori goz, bai. Duke Nukem irude, da joko bat oso ondo sartu da bena, Niri aurreko urtean ero Euskalien konterrian zeuken ipingita retrozona baten hori biltzeko, eta ze ondo, osea, hasi jolasten, eta ze ondo, que joku batzuk, dun bat be, igual ortopedikoagoa sentitzen da, baina Duke Nukem irude, onjokan oso ondo, Bai, nik uste boomer shooterren horra arloan gaiurren dauela, ez dakit honen izango da, baina hortiko katzen agetxe gora bera. Eta gero denpori egaz bai ikusten bazan, gogoratzeote Mikromania talako aldizkarizetan Return to Castle Wolfenstein, jabarretxu hau esan, iruden, eta beste kutsu bat hartzen mana, horrek ja bai irakartzeo ezten, bai jokalari bakarrak, bai multijokalarizek, baina neban jokatzeko aukera handirik eukin, nagusitxo hau izen hartien. Alan dabe, Machine Games taldiek eta Bethesdak, 2008garren urtien, estrene bien Wolfenstein, The New Order iragarri bienien, segizen eragarri dozten, shooter moderno hauen garai hartan,
sarmata proposamen bereziz eukitzen basan titula zela ikusi noan, eta jokatzen hasi nintzen nien, segiden ja maite minute itxi osten. Tiro joku galanta ezetigaz batera, historizo eta mundua beratxak, uste nebana, baina pertsonaia heldu hauek, mekanika divertigarri eta berezi mordoa, eta bueno, orokorrien nabar izan, Machine Gamesen tituloak, arima eta nortasun propiak eukitzen bazela, igual, hazikera baten espan hori emoten, baina baina ez zen jolasten ikusten duzu, argita garbi. Egize da, kaleratu zanien The New Orderrek espalauki narrakastan dirik, baina denpori egaz kultuzko obran bilakatzen junda. Eta gauza bera gertatu da, bera jasoan espantzino independienti egaz, The Odd Blood, etxezana. Hortaz, urte batzuk berandu hau Wolfenstein The New Colossus jarraipena iragarri bienien gogo handiz itxaron eban, eta kaleratu da segitzen erosin ebala, eta topera monotxon. Baina hori 2017 estrenesan garai hartan, eiaten askori guzti apurret decepzioa zen, eurrekoak horren beste guzti hostien, nahiko gotxitzi osten. Lehen jokuen erritmo bikaina galtzen bala iruditzen jaten, elementu batzuk ziren horren borobilek, eta bueno, azkenien erdi astute itxine ban, gero beste jarraipen bat jaso eban, Wolfenstein Youngblood, eta hori, hor, alboratute itxiot, sartu bena senyor. Baina, bueno, aurrekoan, tiro joku frenetiko batien ibiltzeko gogozi bilin nintzen ez, bigarrenaz heldu netxon The New Colossuseri, eta, bueno, apurrete, nire espedintzize kontena getxuet. Ez dakitz badakizuen getxugu gara zertaz doan, The New Order da The New Colossusen, bueno, Wolfensteinen historia hau. Orokorre Wolfensteinetan, nazizen kontra jokatzen dugu, oso joku amerikarra dire, asko guztiak gora ipatzie euren herrialdia, baina aldi berien gauza interesgarri batzuk bezartzen da bezala aipatu behar da, adibidez, Return to Castle Wolfensteinek alako magia sarra, magia ilunet, alako elementuak sartzen bazan. 2019 zen besten esan beste Wolfenstein bat, nun denbori gelditzeko boteriek eta alako kontuak ikutzen gendu zen. Bueno, The New Orderren barriro berrabiatze bat izen zen, eta kasu honetan ikusten dugune da, olako timeline alternatiba moduko batez, nun nazisek garatuen bien, mundue konkistatu bien, eta horren ondorizoak ikusten duguz. Lehenengo joku hartan, eta bukatu hostien, gure joku hartako txai nagusi ziltzen gendun, eta uste gendun BJ Blazkowicz protagonistie, bere helburu bete hostien hile itxezala, edo ez. Hori zebera agartzen da bigarren jokunen hasikeran, eurreko jokue bukatzen den une berien hasten da, eta gaixorik eta hilzori zen esnatuko da gure protagonistia, lehen jokuen eskuratzen gendu nazi urpekari erraldoien matxino taldiegaz batera. Hilzori zen dinot, eta garrantzitsu da, nazi zen unibertsa alternatibo honek aurrera jarraitzen dugu, eta azkar batien hasiko dakzinoa bideo jokuen, ze nazizek urpekari zen sartzen dire, eta ja, gure protagonistia bazelan ez dan akzinozko eroiz izen da, euren kontra borrokan hasiko da. Hori izan duten moduen, hilzori zen jarraitzen dugu, eta lehenengo maila hau kurpila aurkizen ezeritxe hasiko dugu, ize bizirik barik, holantzen mugitzen, oso une berezize direk izan, eta hori ikusten da barriro, lehen aipatzen dugana, Machine Gamesen joku honek kriston harimi dikila, neko berezize dizela, eta hor, ja mekanikak berreskuratzen azten gara, apurka-apurke ritmo hartzen azten gara lehenengo joku honetan, baina kontrolak, urpila auki ganien geldoak eta traketxak izango dire, baina bai epatu behar dute, gauze bat dekona Wolfenstein The New Orderrek, dekona The New Colossusek, eta oso gitxi ikusi dutena azken aldi zen. PC-ko joku zarratan, boomer shooter honetan nahiko ikoa zan, burua ateratzeko mekanika hori, lean edo asometie izango zana, normalien Q eta E teklak azerabiltzen genuen, altura desberdinetan erabiltzeko aukeri egotezan, hori, ertzetatik pistolia atateko da, tiro itxeko. Baina Wolfensteinetan hori apurbete eraldatute, apurbete evoluzioneta ikusten dugu, nik agiteaz jokatzen normalien joku honetan, eta ikusten dugune da L bat edo LB botoi izango zana sakatute, zapaldute mantendu eskero, mugitu beharrien palankiegaz, ingo dugune da, gure buruen mugitu izango zana ez, eta adibidez, hankapututan jarriko gara apurbet leku altutatik begitzuterakoan, edo makurtu eskero eta mekanika bera bi eskero etxundu ingo gara, eta batzutan, ate azpitzik tiro etxuko aukeriko dugu. Da, oso mekanika simpli izango dugu, eta jokusarratan sarritzen ikusi dugune, baina astute geratu da, eta honek beste buelta temototxo bat ezbe kontsolatan, orduen, niri pila guztia jaten gozaba da, eta punteterakoan be,
asko eskertzen dana, sarritzen, joystick egaz, bizti ikuspegi zen mugitzerakoan laguntziko balizio dutzu honek, igual, bizek erabilitze, ikuspegi zen mugitute, eta zure burua purtsu bet mugitute, headshot horrek, burure tiro horrek lortzeko lagungarri izaten da. Eta manduakin, barkatu, Lander, manduakin ze teklakin egiten dozu? L bat edo LB izango zena. Goiko lehengo kolpekariz eskerrekoa, hori manten dute, eta gero palanki egaz mugitu, eta horretzen duzun da hori, ez da alboratu apurtxu bet. Eta hori, da super simple, baina ditzako Wolfenstein gameplayze edo tiroak eurek, benetan berezi ditzen dauzena izango dugu esentxu askotan, orduen, da hori oso simple, baina nabarmentzeko aldi berien. Eurek tiroketak ikusgarri dire, izan The New Colossusek grafikoki ikusgarri izaten jarraitzen dugu 2017tik estren zanetik, horre eskertzeko dala epatu behar da. Eta akzioa topera arma bakargaz ibilko gara Blaskowitz-egaz, edo bi erabilalko dugu saldi berien, ez tekiz zertan barrinek izen, hori guk hautatuko dugu. Armategi nahiko zabala dugu, pistolak, metraietak, eskopetak, laser armak, akzioa nagusi izan dute moduen, joku oso odoltxue da, oso frenetikoa, eta zentzu horretan berezitxu egiten da bena, egize da, tiro jokuek normalien violentoa dizela, baina Wolfensteinek beste modu batera heltzen dotziela esaleike. Aliberien baitze, heldu hau historizoa nahiko soroa da, nahiko berezize da, baina gai batzuk oso modu berezi da pertsonalien jorratzen deuz. Akzinezko joku izan arren, isil gordekako atalak beuko duguz, adibidez gune batera jartzen garen nien, agartuko dakulako komandantik dauzela, nazi komandantiek. Euren kokalekue agartuko daku gitzi gora bera, zenbat metrotara dauzen, nun kokatzen diren gitzi gora bera. Eta izil gordeko atala honetan, hori izango da, helburu eurek akabatzie, inork ikusi barik, ze ikusi ezkero alerti joko dabe, alarmi joko dabe, eta behin da barriro txarrak agartzen hasiko dakuz, azken finien, leku denatek agartuko ditire, munizioa gaztetera erun gozku horrek, hiltzera beba izan, egizizan, nahiko harin algara hil, eta nahiko berezizia zentzu horretan. Arma batzuk izilgailuek dekiez, bestela exekusinak etxeko aukeri dugu gurbildu ezkero, jaurtitzeko aizkora dugu guzue jentia izilpin hiltzeko. Baina epatu biorrota honetan, nabari dela, mailan diseinuek bera haitzen dabela eurreko jokuagaz alderatute. Lehenengo jokuen oso divertigarrez izan, izil gordeka ibiltzia. Izan, aldi berien erreza, baina naturala esan organikoa esan jokuko akzioan barruen. Bigarrenean pasatzen dena da, dauzela, uste hondik, orokorrien maila zabalaue dizela. Ez bakarrik tamaina atletik, baizik eta ez dagoelaik eskutetako horren beste leku iruditzeate. Hasik eran behintzet. Eta orduen askotan pasatzen date, ibiltzen dagoela albo batetik edo izilpien aldoten moduen, ez dut inorri ikusten, eta derrepente soldadu batek mapako beste puntatik, ikuspegi nahiko, zorrun ikusten da orokorrien. Eta derrepente, arrapeiztie, alarmi hasi dire joten, eta da inzo, ez to deinez, ni bakarrik ibilna mapako soko batetik, zelan arrape doztia. Eta lehenengo jokuen egaten iruditzen hori pastatzen zanik, hemen horregaz borrokatzu bedekot, baina gizela jokuek aurrera inala asunto hau apurret hobetzen doala. Aipatu barik itxiko dodan gertakari baten hostien, objektu berri batzuk eskuratzen joango gara, adibidez, leku estuetatik igarotzeko lako arnez moduko bat, toki garaietara heltzeko hanka moldagarri batzuk esango dugu, lako zanko batzuk modukoak, oztopak zuntzitzeko plakaje bat emote eskun lako peto moduko bat. Orduan horrekazia mapak beste dimentsio batzuk hartzen doaz, eta hor horria izilgorteka soaz, baina aldi berien askatasun gizat dekozu, leku gizatara altzara, beste pide batzuk ikusten duzuz nun soldaduek ez totxu horren erraz ikusten, eta horria jokuen amaiera erantza, mekanika honek beste maila bat hartzen dugu, beste kutsu bat hartzen dugu. Wolfensteinen esan doa moduen, holako etorkizun alternatibo baten ibilko gara, adibidez, nazizek estatu batuek konkiste dabez, Manhattan eta lako lekuetan bomba atomikoa bota dabez. Orduan, maila asko leku zeharo desberdinetan girotzen dire. Baina aldi berien, kasunetan, estatu batuetek ibilko gara ez gizen bat, dana suntxitzute dau, edo basiek dire, edo beste orokorrien asko errepikatzen da girotzie. Eta sentipina oso antzeko izaten da sarritzen. Egize da batzutan, historizoak idatuteko eta akzio bako maila batzutan kriston leku edarra dauzela, dinozule, ostras, nik gehiago otonena, edo bentsetamen borroka nahin.
baina ez, gero maila nagusiztan orokorrien girotxe nahiko errepikatzen da, eta horrek atxera bota da dozte. Lehenengo jokuen leku desberdin pilo egoten dira, mutxatu ez da, adibidez, burure, Gibraltar zarkatzen ban alako subierra aldoi bet eraikitzen biela nazizek, gero gure protagonistik horia suntxitu itzen ban, eta mai esan subierra aldoi horretan nun dana suntxitzen joatezan, dana apurtzen joatezan, hortik gora eta bere abiltzen ginen. Alako gauza berezitxo egote ziren lehenengo jokuen, eta bigarrenan horren utxunie, horren faltie igarri dut. Arma aldetik, esan dut armategi zabalauko dugule, baina abilezizek be hobetzen joango gara. Wolfenstein edeko zena da, aldatetik, armantzako hobekuntza simpliek, honek mapatan topeko dugu, honek esploretan, leku batetik bestera bilitze, edo bigarren mailako misioak burutute, zelakoak egon badauz. Eurreko mailatara itzultzeko aukeri dekogu, adibidez komandante zehatz bat hiltzeko, horretan apuru gehiago esplore eginke mailie, eta armantzako abilezi honek edo tresna honek topeko duguz. Adibidez, metraietintzako zera, frankotiratzailez, rifle bilakatzeko zera, ikuspuntue, edo eskopetantzako euren perdigoiek hormatatik errebotetako abilezi bet, holako gauzetxuk dauz. Eta horretaz aparte dekuguz abilezizek. Dizela, erronka bidez, desblokitan doazen mugimendu edo estatistika berezizek, ez? Adibidez, isilgordekau kasuen, nazizek isilpin hiltzen bagoaz, igual makurtute oinez ibiltzerakoan askarrauek izango gara, edo jaurtitzeko askora gehiago eruteko aukeri uko dugu, edo bizik izabuko dugu, bi eskuko armak erabilitze, eta aksinioan ez, topera, tiroketetan topera ebilitze. Horako holan gure jokatzeko eri saritzen dabe, zentsu baten, eta estatistika orokorra hobetzen goaz, eske finen injerrak gehiago eukitzen goaz, eta bueno, eroten zaitxu be bai, jokatzeko modu desberdinek probetera, bai azen guztien atxun gehizen, eta gero horrek hobetzera be bai, ezta? Historizoak, bestalde, gauza nahiko interesgarri eta berezizik etzen deuz, Blasko protagonistien iragana bizitiko duguengoan, zan duten moduen, estatu batuten eriko garelako nazizen kontra. Peniedaz, historizoak egizan momentu oso potenti dekoz, dauz, gauza para tinosune sekresta belpazetan amen, eta neban espero inundik inora bez joku ameti jutie, ze apatu dut ez, beste Wolfensteinetan alako magia iune dauzela, edo abilezi berezizek. Hemen ez da hortik, asuntoa, gauzi da dauela alako teknologizen oso aurreratute dauen zibilizazio eskutu bat daur, Wolfensteinen mundu honetan, eta horregaz batera, arma eta olako tresna oso berezizik ikusko guz, eta hortik da portxu bat historizoa. Hortan sakondu barik topera, baina inguruen horregaz laguntzen dugu, historizoa aurrera tiretxera. Orokorrien, esan bidero, bigarren partida honetan gehiago guztia dela, The New Colossus. Egiz da ez tala altzen lehengo jokuen mailara, baina barriro probeoz tiren bai esan bidero dut, eskartzeko dala alako tiro joku bete ukitzie. Horren beste denpora darogu tiro joku nahiko generikoakaz, ez da benak zer barririk edo berezitik eitzen indizek ezpadire behintzet. Eta orduen, airukoitzen esparruen ikusti alako joku benetan berezibet aldeanatik ondoen dauela, naiz eta igual bere akatsa dekoz edo bere utxunetxu dekoz, baina benetan, ez botati atzera Wolfensteinen aurkezpenak, ez pentsa izango dela tiro joku soro bat, odoltxu eta listo, gauzak gehiago dekoz, eta benetan, probetik merezi da benak, orduen, hau da nire gomendizan momentuz. Eta Youngblood bera urrengo jae jokue, probetako goga dekotez, baina nahi gizan moto ez dela, ze kooperatiboa bideratute dau, beste zerbitzuerako jokuen, geusatxu batzuk gaitze dutzi ez, orduen hori etorkizunerako etxiko, eta horretik bentsete, bastakitz, Supraland edo Supra World-roetako kere dikoten. Zein izango zen ordena, berez? Zaizke, nik adibidez estimen indokat eskuragarri, Return to Castle Wolfenstein, Wolfenstein Enemy Territory, eta gero doka Wolfenstein B The New Colossus hau, gero Wolfenstein The New Order, The Old Blood, eta Youngblood. Hori da, deko gunea The New Order, hau da, berrabeatxe barriz Wolfensteinena, Horren izango zen The New Order, gero The Old Blood dekogu alako espantzio independenten moduen, historitzoari beste bidea batetik doa, baina, bueno, jolastu leike. Bigarrena izango zen The New Colossus, eta hirugarrena Youngblood. Gero da buena da, errelatate virtualeko beste joku bet. Ez da probe ez dakitz nun kokatzen da historitzoan, baina mundu honetan, unibertso honetan kokatute dabe bai. Eta zu komendatzen dazuna da, batez ere The New Order eta The New Colossus hau. Vale.
Eta all blood beba izango nek, Igual, jentira asko guztiako nire txat ez da hor topien geratzen, ez da goizien geratzen, baina oso ondo da bai. Oso ondo. Lander pertsonaiaren evoluzioa esan dezuna habilitate ezberdina da. Naturalki tortzen den gauza da jolasarekin batera, edo dirua edo alako zerbait puntua edo esperientziego zerbait biltzen joan bertzea, pero haren arabera jutentzea erosten edo Esoaz erosten. Dekozune da menuen pantaila bat abilez izena, eta bertan erronkak hartzen dire, badibidez. Hil ez dakizen bat etxai, bi armagaz aldi berien. Edo erabili laser armak, burure tiroak eitzeko, lako guzak, bakoitzak bere erronkatzu deko, eta orduen zoaz desblokietan, eta gero maila zigotzen, epatu dut esan hobekuntza da gaitasun horrek ondino gehiago gotu lehik ez, eta horrela zoaz jokatzen apurtxu bet. Eta die horrek logroekin batera doiaz edo? Esaten dut, Bai, izan lehik logro modukoa dela. Gero ez dakitze, lotute hausen zuzenian, baina alko bien funtzionen logro moduen egiz izan. Bai, ez azkenean platinatzerakoan jendeak, igual nahi da euneko hori ikustia, baina askotan beraz divertigarria danean, ez? Da interesgarriena. Danean erronkatxua eta penetan politxa hori lortzia, holako kasutan merezi dago. Hori da, bai. Oso ondo, Wolfensteinean ikuste azken urteetan esan dezuna Lander jolasatzu pixeta bota gongo dira beste atzuk eskia, baina nahiko ondo idea funtzionatzen eta jendea beti gustu hartzen ditu, así que beti ondo sartzen daulako shooter ultraviolento bat. Ez danak gaur egun ainoikoak ez dianak izaten. Ez, baina gainera ematen da dokala, historio toke bat, eta niri berez, Call of Duty sarretan, kanpainatan esaten dut, pixka faltan botatzen dutela. Niri Call of Duty biren kanpaina pilloa guztu jaten, bere garaian. Eta incluso Modern Warfare zala bai, ja moderno txua. Eta hor dutik igual ez nahi zibili, eta bere garaian olako kanpainaren bat nahi hemen osori jokatzea pilloa gustatzen jaten. Eta igual oin saldu doztazula, jostea, itxura honartu dutzat. Bai. Esan honek ondino narratiba aldetik askoz potentia dela, ez? Zu mundu alternatibo hau, baina aldi berien maiatatik topetan zoaz, egunkaritzek, edo bestien notak, bestien audizioak, moteko ez, apurbete osotasun hori mundu beri. Eta niri, azkenien, horrekoren nolako historia alternatiboak eta asko guztia gatez, eta hau esango neke, bera mundu oso ondo ere dute daula. Bikain, bai. Niri gogua emondo estazu betiko bezala. Eta de hecho ya instalatzen jarri do badazpa. Hola. Bai, ez dakit zer gehiago komentatzen edo zon, Blaskoren aventura honi buruz. Nik izan honeke momentu zolan etxiko gondu dugule, Igual, tamien, ino saltzen bazun hartzen baduzun deni border, hor bai komenteko gorize, baina momentu zolantzen. Oso ondo. Bikain. Bueno, nik aurten astibarik ibili naiz, badakizu, azken aldi zen. Eta oso tarte motzak Neuskanian jolasteko joku baten bila ibili naiz, aurten. Eta Witcher 3 jolasten eban, egia esan ematen daudala orkiston joku luzia, baina misioak nahiko pinpan die, bidaia askarra dauka, eta hola erabili naban, batzutan gehiago, bestetan gutxiago jolasten. Super Bowlen aurritezko sarbide hau asko pentsatu barik hartu neban, eta gero honen ostian, Immortals Phoenix Rising, hori, ez da, 4 eurotan lortu neban, berapen batzutan, eta aukera bat emotia erabakin neban, ze jende asko oso ondo berbaitxe zeban honi buruz. Eta bueno, kontatzea erren, ez? Piskate zein izan da nire esperientzia, nire beste joku honi buruz, ez, aurtengoa. 2008ko abenduan urten zeban, Ubisoften joku honek, eta oso maitatu izan hori da jolastu da benen artean. Hasieran bai ukizitzuan crasheo arazo batzuk, eta holako movida batzuk ikusten da, azkenean kritikatan, baina jendeak normalean maite izan dago, jolastu da benak. Asko kritikatzen dabe, ez? The Legend of Zelda Breath of the Wild aipatzen da deskribatzerakoan joku hau, batzuk izan dabe The Legend of Zelda eta Assassin's Creed, nahaztuta, baina bai, kopia bat, ero inspirazio oso handi bat dala esan genke. Eta ez dut uste txarra da, nek, azkenean Breath of the Wild kriston joku txarra da, esklusiboa da, eta orduan beste konpainia batek egitea joku hori,
beste plataforma batzutarako, ez dut gaizki ikusten, bez? Baldin badaukazu, ez da kompetentzia bez, zuzenian, ze beste leku batean daukazu, nire ustez. Berrezo, ez un genero asmatu, jende asko ikusten. Ez, baina bai emozatzen buelta bat, ez? Niretzat estiloan berritasun asko zeukan, eta munduaren ez dakit, mundu irekiaren moduan, bai, ez dakit, planeo hori, ez? Kopiatzen daudana, praktikamente dauka planeoa, dauzka saldiak, gauza pila kopiatzen ditu, incluso templuak, da ia, bai, Breath of the Wild izango basan bezala, kopia niko nabarmena da. Baina, nire guztau jat. Azkenean, 5 urte eta 3 DLC-ren ostian, jokua jokatzen jardun dut, eta ni bakarrik joku nagusisa jolastu dut, DLC barik, eta lortu pasatzea, bere puzzle, sekretu, etxai, eta altxor isa guztiak lortuta. Ez dauzkate logro guztiak ez, baina normalian daukenak zerikusia puzzleekin ero erronkekin, bai. Asko disfrutau dut, Immortals Phoenix Rising hau, eta bueno, komentau da, hau ze plataformatan dago, hau daukazu Switcherako, PlayStation Lau, PlayStation Bost, Xbox One, Xbox Series S eta Xbox Series X-arako irten zan, eta baita irten zan bere garaian estadiarako, baina, bueno, estadia joan zan pikutara, eta listo. Eta noski, PC-erako, ez? Ubisofteko jokua baldin badabe, Steamen launcherra zabaltzen da problema barik, incluso Linuxetan, ni genau Linux ordenagailu batean ibili naiz, eta Steam Deckian bebai, eta bietan perfectamente ibili da. Joku hau, Greziako mitologiako panteoia hartzen dau, eta bertako jainko batzun, eta Tifon Titanaren arteko botere joku baten erdian gertatzen da. Tifonek jainkoen uarteko biztanlea guztiak harri bihurtu ditu, Zeusi boteriak kendu eta jainko batzuk eraldatu egin ditu. Orduan guga, Feniz izeneko pertsona bat, gorpuztuko dugu, eta gure itxasontzia ekaiz batek ondoratu egin dau. Jainkoen uartera iristen garenean, arriskua ez dan izaki bakarra gala uste dugu, eta gure anaia dala benetako eroia ligiron, baita harri bihurtu da, eta orduan jainkoen panteoiaren etorkizuna ikusten dugu gure esku dagoela, eta horazten da historia. Bastante humore puntu bat, Zeus eta Prometeo elkarrizketa batzu dare, hori ikusten die, azkenean Zeusek berak atxilotu zeban Prometeo, mitoan eta dana, harri baten kontra, eta lagasotzan arrano bati bere gibela jaten. Eta itzen da belana lagun zaharrak izango balira bezala, baina, bueno, claro, bate bestia puteatu dao, eta hor dare. Eta hor dare, olako elkarrizketa batzu, batek kriston puia botatzen dut bestiari, eta inbio duguna da, hori gertatzen den bitxartean gu pauso txikiakoia emoten, ez? Eta erak joaten dio, komentatzen jugada, esaten da, ikusi Fenixek zelortu da ben, eta bai, esan notzen ez dakiz, eta bitartean gu gabizena da, Afrodita, Ares, Hefesto eta Atenea jainkoak askatu nahian, ez? Zer, azkenean, Tifonek jainko horrek eta beste batzuk ero eraldatu, ero dabil erabiltzen borrokarako, gure aurka bidaltzen. Eta, bueno, jokatzerako orduan, nire ustez 4 punto nagusi dauzka, joko honek, bate mundu ireki izango zen. Hasieratik leku gehienetan sartu geinke, osea, mapa neiko ez da oso lineala, baina oso ondo akotatzen dau, eta baita oso ondo esaten dozku zona alde bakoitza zein dan. Orduan, gu joan genki hasieratik dana desblokeatzen, edo oso ondo ikusten da zein dan momentu honetan tokatzen gatzun eremua, eta gainera, bueno, zailtasun mailak eta pixkat zure lekuan jartzen zaitzu, orduan, ez da hain erreza galtzeko. Errezi gartzen da nunga bizen. Orduan, nik uste dut txukun diseinatutako mapa dela, mapa gainera nahiko txiki geratzen da, o txiki hobentzat ez dare distantzia hondiak, oso errez zeharkatzen da, oso errez bidaiatzen da mapan, eta estetikoki oso erakarri egite jat, gainera kolore paleta oso vibrantia eta saturatua da, ez? Niri gustatzen joku iunak eta hori, baina egia da, eukidogula bolada hondi bat 2006, 2010 inguruan zeren joku guztia ziela danak sepia, eta honek, adibidez dia danak kolorin kolorau, pixka Supralan eta Supra World bezala, ez? Oso kolore eta xeetasun asko dauka,
eta nahiko polita da, ikusten baldin badituzu irudiak ero, nire erakargarri zaite jat. Eta, bueno, mapa honen barruan, dago daneti, baina, bueno, igual puntu nagusia da Tartaroko ganberak. Tartaroko ganberak dien, azkenean Tartaroa da, titanak atxilotzen dien lekua, ez? Jainkuek titanak atxilotu zituzten Tartaroan. Zango zen, abismo, ero, ez, amildegi infinito bat bezala. Eta hor, ireki die 60 bat ate, mapako leku desberdinetan, eta karo, ireki diela infernurako atiak izango dugu, ez? Odan gu joan biaga, eta ate horrek itxe egin behar ditugu. Eta izteko, erronka desberdina dare. Odan, 5-10 minutuko erronkatxuak dare, ze Breath of the Wilden... Bai, sartute gizu. Hola da, bai. Dauko zu, 5-10 minutuko zirkuito puzzle jolastxoak, Tartaroko ate hauetan, eta beti agertzen da, igual, armaren bat, armaduraren bat, itxuraren bat armaduraren armaren zako, eta gero, isa beti zeusen tximista bat. Eta, bueno, azkenean zuzoia lortzen gauza desberdinak, eta horrekin zoia pertsonaia hobetzen. Boterea igotzen jatzu, indarra, espatarekin abilizia, dana zoia igotzen poliki-poliki. Eta, nire asko guztau templuen ero Tartaroko ganberen tema hau. Eta batez ere hori denbora gutxi daukasunean, sartzeza, esaten dozu, venga, 5-10 minutu, irtetzeza, eta ja, egin dozu, zerbait. Ja, jolastu dozu, gainera, emoten dutzu bukatu dozunaren sensazio bat, eta iristeko gainera nahiko askarra da, Gutxi gara esatu dozu, handago, joate naiz, egan egiteko aukera daukazu, orduan, mobilidade aldetik oso erosua eta polita da, eta iristen za, egiten dozu, eta listo, baldin badaukazu ordu bete, fenomeno, baina bestela be, gustora. Gero, baita mapan zehar hori dare beste erronka mota batzuk, arkoarekin egiten dienak, ero lira erraldoi baten musika edo doinuak etarabia dituzunak beste gauza batzuk lortzeko, eta hortarako igualein behar duzu beste puzle batzuk, borrokaren bat, daukuzu kofre batzuk oso eskutauta darenak, beste batzuk hori baten bat garaitu behar duzuna desblokeatzeko, baita monturak domatu behar dituzu, montura desberdin topatu, batzuk askarragoa dira, beste batzuk motelagoak, eta gutxo gara hori. Eta azkenengo puntua izango zen, misio nagusia, ez? Dagoela historio zentral hori komentatu duguna jainkoekin eta tifonekin, eta badare sinematika batzuk, borroka saiago batzuk, beste Tartaroko ganbera berezi batzuk, eta horrekin be, puzzle nahiko txukuna gare, eta bukaerako apoteosi txiki bat dago, ez? Puzzle saiago batzukin. Eta, hori, hortarako badauzkagu elementu batzuk, espata bat, eskora bat, arku bat, danako betzen joango ganak abilezia zuaitz bateko habilidade bereziak hartzen. Hortarako, baita gero posioak oso erabilgarria dira joko honetan. Armadura igotzeko, erasoko mina igotzeko, bizitza igotzeko, eta estamina berreskuratzeko, bai. Eta, bueno, momentu puntualetan, bata edo bestea erabiltzia ondo etortzen da. Inkluso, borroka erdian askotan estamina komeni da txute bat eukitzea, segun txai, nola sabizen burrukan eta, bueno, egia da burrukak oso errezak egiten diela, komentatuko dut. Eta gero badago baita eosforo txoria. Gero bihurtuko dela, bueno, ikusiko dugu. Baina eosforo txoria badaukagu eta gure aldi izango dugu borrokatan. Zer gehiago? Immortal Phoenix Risingen gure pertsonaia 3. pertsonan ikusten da, eta mugimendu aldetik oso atsegina da, berakin planeatzea, mugitzea, korrika ibiltzea eta eskalatzea, bai. Eta horregaitik, eskalatzeko mekanika be oso antzekoa da, Breath of the Wildena. Orduan, bai, oso antzeko dala esan behar da. Arma eta armadura asko dare, bakoitza bere ezaugarri desberdina dauka, baina, bueno, ni iritsi da puntu bat, non hartu duten bat pentsatze gatena honena, eta joan naiz gero igual estetikoki beste arma eta armadura batzun itxura ematen, erabilizenke beste batzunak itxura emateko, itxura hartu. Itxura denbora guztien aldatu zenke, Hasierakoa ipini beste edo zeini, ez dago golako mugarik, zentzu hortan. Nahi dozuna erabili, eta gero itxura nahi dozunana, bai. Bai, niri guztau jatori da, bai. Orduan, nire iretsi da puntu bat, ez nara aldatzen dira arma, eta bakarrik itxurak. Eta, hori, partida zein luzeak, zein laburra botatzeko bali da, eta nahiko fresko sentitzen da, ia bukaera arte, egia da, bukaeran, igual, segun, zenba denbora dara esan jolazten ero, ilikela pixkate astuntxua, gertatzen den guztia, azkenean,
ez gauza asko die, ate asko, templuak, momentu batzutan dia errepikatzen hasten die, horri igual hileke pixkat astuna, baina, bueno, neri ondo etortze jaten, azkenean esan, ez, 10 minutu, venga, pum, sartzen naiz, egiten dut hau, eta, listo, igual aste betean, Claro. behin sartu nahike. Olako momentutarako oso ondo, ez, igual, horretara bakarri dedikatzeko eta zuzenian pasatzeko 50 ordu jolasten, ez, igual astuna egin leike hori begia. Ez da, barriro berzaude batera buelteta, hori zera pasea denei izan dute gizekaz, sarritzen. Egon biharrien 2 orduko partide gotaten, agartzen zinen mapan, ikusten zer handekot esan dute gebet, araño joango naz, holan gero teleportatzeko leku edekot, eta aparte, bertako erronki, 10 minutzuten, gain ditzuko dut, azkenin ziren partida nahiko laburtzuek, bat ez switch baten, oso eroso zala horretarako. Eta, de hecho hori, tartaroko ateak sartu zanean, teleportatzeko balio dabe. Es que, da pizka deskaragoa hori, bueno. Eta, bueno, DLC-ak ez ditut probatu, baina erabiltzaileak nik irakurri duten agaitik egiten eta hola, asko gomendatzen ditue, die bat izango zen A New God, lehengo egiten zana, jainko berri bat, eta ia dana tartaroko ganbera berria dio, templo berriak. Bigarrena izango zen, Myths of the Eastern Realm, ekialdeko erreinuko mitoak, eta historioa lusatzen da DLC da, esaten dabe dala originalan antz gehiago daukena, azkenean da, izango bazan bezala, historia lusatu, ez? Beste mapa batxo batekin, eta hola. Eta hirugarrena eta azkena, The Lost Gods, galdutako jainkoak, borrokara bideratutako DLC bat da, eta hau berezia da, segaitik, atzetik ikusten genioan guk hirugarren pertsonan gure pertsonaia, bain pasatzen da ikuspegi zenital batera, Hadesen estilora, eta borrokarako abilezia berri ugari sartzen dira. Eta izango zen gehiago, Hadesen ikuspegitik borrokak, ez? Eta, moten da igual, ez dakit noiz urten zan, baina influentzia izan lehike hortik. Ez dakit, nahi bintzat ikusi eta hori etorri joa burura beriala. Eta oso desberdina, eta batzuk esaten da, hasieran atzera bota zebela, ez? Bota sotzela asko, ze joku dago. Baina, igual batzuk esate zeben, igual nire guztokoen abukaeran, Eta hoxe, komentabia da, 3 DLC-ak season pasa erosita los daitezkela, edo banaka erosi, baten batek espotu tiratzen, ez? Ja gustau zerbait, eta hori ez dut hartuko. Baina, erreferentzia moduan, Steameko joko originalakoen 40 euro balio ditu, baina 4 eurotan egon izan da, eta DLC bakoitzak 8 euro balio ditu, baina 2 euro eta erditzen egon izan da, baitza. Eta season pasa be, 6 euroraino jeitsi da. Orduan, da joku bat, azkenean potentzialki 10 eurotan lortu leikena, eta 10 eurotan DLC guztiekin, esaten dut, eta joku oso borobila da, eta oso borobila izan leike, bere, kopio dutalako Breath of the Wild, eta gero be, sartzen da Greziako mitotan be, oso historia sendua dauka, pertsonaiak oso sendua dira oso ondo landuta, dare ja, existitzen delako hola, eta zuk erabiltzen dozu egiteko historia ameno bat, gainera estetika be oso politxa da, Grekuen templuak eta lurraldeak eta dana, oso borobila geratzen da joku bat, eta nire ustez da, joku bat izan lehikena, igual eukidabena oi hartzun gutxiago, baina, bueno, irten da be, ez dakit zergatik izango dan, baina, bueno, igual eukidau, ez? Jo, nire adibidez, bera proposamena bai guztia daten, ez? Kefinen bertu dugu guztia date, eta honek esan dugu moduen gotxi berako piztan dugu. Baina, jo, estetikik berak ez tozten horren besterak hartzen. Bat ez be, pertsonaizen diseinuek, ez dakit. Ez da... Simplea da, Oso simplea gemate dute. Simplea da pertsonaia, eta... Indi batek garatu dula pertsonaia modeluak ezatete. Bai, eta ez dut komentatu, pentsatzen eban neukala komentatzeko, baina esan behar dut bai, sensazio hori dala, egiterakoan pertsonaia, aldatzegatzu azala, aldatzegatzu ia, sexua daukuz aukeratzeko aukera, eta, bueno, jazta, oso impertsonala bezala geratzen da. Neri gustatzegat pertsonaiak personalizatzea asko, nahiz ordu bete pasatzen da nortaikoa hasi aurretik joku batian, eta izan zen, pim-pum, bueno, aurrera. Lau aukera dauz alde bako txien, da, listo, no? Bai, eta hori sinematiketan eta be, marraskia be oso agradablea, ez? Izan lehike atxereina, baina hori, ez da hain berezia. Eta hori be faltan botatzen da, hori egia da. Ja. Bueno, betxete apuntutako txiko beste bat, ez? Luzerako. Bueno, hori, ez dakit, kasu honetan ez dakit hainbeste merezi daben jokua jolastia, igual jolastu baldin badozu Breath of the Wild, bai, ez da.
Baina baldin badaukazu hortik, eta probatzeko aukera, eta eman aukeratxo bat eta ikusi, ze adibidez, ja templuen erronkatxuak eta baita mapan suelto daren arkuaren erronkatxuak, batzuk oso erreza dio, baina beste batzutan pixka pentsatu behar da, gauzak egin behar dio, eta politxa da, puzzle joko bat izango basan bezala, ez da, Witnessen estilora, ero Talos Principal bezala, azkenean, holako txorreditak eta itiak, ez da baizki. Ez dakitan hain imprescindiblia zentzuetan, hain bai ala bai jolaztu edan gauza bat, baina oso atseginen jandari, zentzuetan. Bueno, hartzeko joku ordu, Damian, onge zelda faltiatzu, ez dakitzei askorik izaren, baina... Askotan, hasi naiz, Hasi. Baina, egite jat, bai, kasu hortan luzetxua bezala, ondiagoa, zabalagoa, eta nora joan hain garbi ez dutena sekula euki. Tordan, denborarik ez eukitzean dedikatzeko, pixkat geratu eragin doztan, geratzia. Baina asko erakartzen hau. Phoenix Rising gustora hartuzu, zentzu horretan. Bai, asko simpliagoa da. Tirua guztiz egin da, Juan, ona, egin hau da misioa, eta askotan kejatzen naiz olako jokuekin, baina kasu honetan, kontara oso ondo etorri jat. Bai. Bueno. Eta gero baitza, Zelda, barkatu, azkenengo goza, Zelda bere garaian, iritsi nintzen elefantean bosera, eta neban jolazten karo manduakin. Eta manduakin nintzen gauza, momentu aretan. Pentsatzen dut, orain, izango nitzala, gauza. Baina, bueno, ikusin biako esan hori. Zezuk esan dozunia, jolazten dozula Wolfensteinera manduakin, flipa bindot. Ja, nik bai. Bai. Ni beti ja espadan joku kompetitiboren bale ja korra online, beti mandoaz, aspalditzik. Vale. Ez dut imagina behitzen. Gurean tipo datan dago. Bai, nahiko neban, saiatuko naiz, baina ez dut uste lortuko denik. Bueno, ikusiko dugu ze sartzen da eta zer estan sartzen saioan, esan dako bezala pilo lusatu naiz, batez beni, eta bueno, ikusiko dugu analiziren bat aparte sartzen dan, ero sartuko dan dana batera, baina, bueno, entzut nozuen nahi eta gustatu baldin bajatzue, posten naiz, eskerrik asko entzutea gaitik, eta hori, erosen komentario ero zuen iritzia emateko, sartuken berantxia.eu zen, eta aurrera. Hori da. Zerik asko, egongo gara. Ondo segi. Agur.